Kaixo, PDF batetik testua ateratzeko normalean egiten dugu hau, ezta? Ireki honekin, Google dokumentuarekin. Baina begira, bihurketa beti ez da oso zuzena. Hau da dokumentua eta hau zen jatorrizko dokumentua. Mantentzeko zutabeak eta diseinua guk gomendatzen dugu OCR Online. Sartu online ocr.net web horrian OCR-ek esan nahi du reconocimiento óptico de caracteres ingleses. Eta hemen, lehenengo pausoa, hautatu hizkuntza, OCR Onlinek dauka euskaraz, eta hautatu dokumentua. Igo dokumentua, eta bihurtu. Nola geratu den ikusteko, ireki Word dokumentua. Hobeto, ezta? Hombre, bihurketa ez da perfektua, adibidez hemen, K bat falta da. Bueno, birpasatu eta zuzendu. Beraz, PDF batetik testua ateratzeko guk gomendatzen dugu online ocr.net. Eskerrik asko, agur!